Jone! Bai arraroa zu merkataritzagune batean ikustea. Kalde egin alzara. Haizera, hemen nabil, opari bat erosi behar dut eta... Ba, hemen aukera asko duzu. Bitxi dendak, liburu dendak, arropa dendak, kirol dendak. Bai, baina ez zaite zer bururatzen. Lasai, nik lagunduko dizut. Ea, norentzat da oparia? Nire Jobarentzat. Dena gainditu du eta horregatik. Ondo. Eta zer iruditzen zaizu belarretako batzoko bitxiren bat erostea? Ez da pentsatu ere. Zergatik pa? Ba, euskalako. Eta gainera enez ausartzen. Oso berezia da eta gauza horietarako. Beraz, arropak oinetakoak ere ez diozu erosiko. Ez pa, arropa erosten badiozu, tiketarekin eman behar diozu. Beti aldatzen du eta... Eta libururen bat? Ez da irakurzalea. Gaztei bideojokoa gustatzen zaizkie. Bai, benetan, baina hori ez zaio komeni. Beti ditxosozko makinarekin jolasten ari da. Aian kirolaria da. Mendirako zira edo txamarra bat? Mendira gure Joba? Berak beti esaten du. Ni ekologista naiz, hobe mendira ez joatea. Horrela, hobeto kontserbatuko da eta. Ba, musika CD-ren bat? Ez dakit ze gustatzen zaion. Eta gainera, dena entzuten du interneten. Baizu, eman musu pare bat eta bejonde jola.